Kalerik kale piztu da gaurkoan Iruñerria. Bi oinak harin eskuak goian eta mugituz gerria. Hegoaldi honez esnatu dugu Iruñan udaberria. Irua jarri dutena! Antxon! Antxon! Jarri dutena jarri dutena!
Egin estriborrera! Estriborrera! Eskuinera, koño, eskuinera! ¡Hostia! ¡Osaturra! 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 ¡Ay! Hoy el tío está que el mundo hori baino nafarra hori ez da. Denon debe Osasuna, valiente y luchador, defiende sus colores. Akusazioan, zergetu da. Apropiazio kulturala egiteagatik gurego pertsona egiten dugu. Ari Ibáñez duguna dago zaino Ari Ibáñez Gonzagara.
begira, ze azal leuna dauka.